Kaixo, kaixo, nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Gaurkoan, hausnarketa batekin natorkizue, irakurri dudana, gaztetxo, Sevillako gaztetxo horren kasua, pena handiz, ez, bullying kasua izan omen da. Ez detena irakurri, baina, bueno, hortanik, gonbidatu nahi zaituztet, zuen seme alabekin batera, hausnartzea zer den adiskidetasun osasuntsu bat, bai? Azkenean, ez da erresa enkajatzea, ni goatzen naiz ere, txikitan ere, ze adinen arabera ere zaila da enkajatzea, eta mundua ez dela eskolan bukatzen ez. Azkenean zure saletasun berdina dituzten jendearekin agian gehiago gozatzen dezu. Baina noski, laguntza eskatu behar da. Bai, laguntza eskatu behar da, eta seme-alabekin asko hitz egin behar da, bai, ez diegu utzi behar egoten ondo tratatzen ez duten tokietan, bai, eta hortaz berehala ohartu eta jabetu. Beraz, nik gonbidatzen zaituztet, adiskidetasun osasuntsu bat zer den beraiekin hitz egitea, eta kezkak eta guzti aztertzea, bai? Eta badagola jendea, esan nahi dut, tokila ez badute aurkitzen, bere jendea topatu behar dutela, eta badagola. Benga egun ederra izan, eta jarri elkar banatu zuen hausnarketa hemen. Benga, mila esker.